Hau duzu, bi bertsu nahi duzu neurri eta doinuan usatzeko gaia. 3 urtez langabezian egon ondotik, gaur duzu lehen lan eguna ito. Noiz baitatea, jota polanploan, egunon lan bat nahi nuguke. Bertan gure lan posible denak, zerrendatzen diardute. Enetako bat atxeman dute, naiz eta enuen uste. Goizetik arrats erratzarekin, garbitzen zenbat jardute. Langabezian pasa ondoren, estu eta larri bi urte. Onartuko dut lan egitea, miseria baten truke. Pozik naiz baina irri batekin, ezingo dut etxeratu. Aurrak ikastolatik aurrak sartuta, afaria dut prestatu. Etxekoa Andre, bikote gabe, aspalditik dut onartu. Dudan gutia aurreri eman, horixe dut enepatu. Nik kalkuluak eginak ditut, zenbat zifra, zenbat datu. Soldata honekin ezin dut aurren, haurtzaindegia pagatu.